Pertsonak herri edo hirietan bizi gara. Denak behar bezala egon dadin udaletxean, ondo antolatu behar dute. Zerbitzu publikoak egoten dira auzotarren premiei erantzuteko. Jende askok egiten du lan zerbitzu publikoetan. Haiek egiten duten lanari esker biztanleguneetan bizitzea erosoa eta atsegina da. Orain zerbitzu publiko batzuk azalduko ditugu. Udaltzaingoa. Udaltzaingoak gaizki dauden kotxei multa jartzen dizkiote. Pertsonak gauzak aurkitzen badugu udaltzaingoari ematen diogu. Eta trafikoa zuzentzen du. Argilderia. Argiak udaletxea jartzen ditu. Estropeatzen bada bat udaletxeari deitu behar dugu. Gabonetan argiak jartzen dituzte. Erortzen bada bat udaletxeak konpontzen dute. Kirol instalazioa, piztina garbitzen dituzte. Partidoak antolatzen dituzte. Elurra egiten badu esaten dute partidoetan ezin dira jolastu. Udaletxea udalmerkatuaren arauak jartzen ditu. Adibidez, San Martin, Gabonetako merkatua eta Labretxa. Kale garbiketa! Gizon bat kaletik joaten dela kalea garbitzeko. Kale garbitzailea deitzen da. Kalea ondo goteko egiten du lan. Zuhaitzaileek zua izaiten dute.